Bueno, asko lantzen dugun beste gaietako bat da deskonposaketak eta konposaketak. Deskonposaketak oinarrizkoak dira zenbakiak ulertzeko eta ADN algoritmoan eragiketak egiteko. Batuketak eta kenketak zuzen kalkulatzeko funtsezkoa da zenbakien deskonposaketa ondo ezagutzea. Deskonposaketak modu askotara egin daitezke eta denak dira baliogarriak. Eta guk deskonposaketak lantzeko erabiltzen ditugun ariketak dira etxearen ariketa edo eguzkiaren ariketa. Etxearen ariketa. Bueno, 74 zenbakia dugu, ezta? Orduan, aurrak esan behar du, 74 zenbaki hori ze modu desberdinetan deskonposatu dezakedan. Orduan batek esango luke. Bueno, 74ek ditu 7 10eko eta 4 bateko. Eta beste batek esango du, baina 74 ere badira 74 bateko. Baliogarria, ezta? Baita ere, beste batek esango du, baina nik osatu dezaket 74 zenbakia 6 10ekokin eta 14 batekoekin. Eta oraingoz erantzun guztiak zuzena dira. Eta beste batek esango du, baina baita ere badia 5 10eko eta 24 bateko. Eta baita ere 4 10eko eta 24 bateko. Denek osatzen dute 74 zenbakia eta denak baliogarria jarraitu dezakegu beraien nahi duten arte. Eta eguzkian antzekoa gertatzen da. Baina hemen batuketen bidez aurkezten dugu. Hau da, 52 zenbakia nola lortu dezake. Eta esango dizute, 52 gehi 0. Edo 22 gehi 20. Edo 12 gehi 30. Eta horrela, eguzkia osatu arte. Guk nahi adina edo aurrek nahi esandako erantzunen arabera izpiak gehituko ditugu. Eta horrela, zenbaki desberdinekin. Esan dugu deskonposaketa garrantzitsua zela, baina konposaketak ere bai. Konposaketak dira deskonposaketaren alderantzizko trebetasuna. Hau da, zenbaki bat osatzea, zenbaki desberdinetatik abiatuz. Orduan hemen alderantzizko lan egingo genuke. Ze zenbaki da 2 10eko eta bateko bat duena? Eta beraiek ja, hori batzuk buruz egin dezakete eta besteak txotxak erabiliko dituzte. Ze ikustea beharrezkoa izango dutelako oraindik. Orduan, txotxen bidez ere egin dezakete 2 10eko jarri eta bateko bat. Ze zenbaki da? 20. Zailagoa, pixka zailagoa. 8 10eko eta 10 bateko. Ze zenbaki izango litzateke? Batzuk buruz berehala esango dute, besteak txotxak beharko dituzte. Eta azkenekoa, 6 10eko eta 24 bateko. Erantzuna, lehen esan dugun bezala, bakoitzaren erritmoaren arabera, batzuk buruz esateko gai izango dira, eta besteak txotxak beharko dituzte. Eta bi moduak ondo daude. Eta hau da, deskonposaketa eta konposaketaren azalpena.